Bueno, atxaldeon. Hemen gaude, Julen txapelketa, eta ni Agustino Janguren, Burdinolako lehendakari. Prentsaurreko hau da, aurkezteko Espainiako txapelketa. Gazte mistua. Eta, ja da, bigarren urtean, jakatzen duna Espainiako txapelketa bat. Noten hau gauza erreza dela, baina, kostak. Eta gero ikusiku ze induzio inginun txapelketak onarkatzen. Hasiko gaze txapelketakin. Esan duten bezala, txapelketa lehen gauzia mistua da. Kategoria gaztiana. Gure hokeian gaztiak kategorizia da 2008-2009. Hala eta guzti, kategoria honetan jolastu leke 2010 eta 2011 bebai. Prinsipioz guk jokalari guztiak izan biadiez 2008 eta 2009. Horrek usten dozun bezala, eguna da datorren astebukaeran, hasitza ostiraletik, ekaina 2, 3 eta 4. Eta formatua da 8 talde etorriko diez. Espainiako 7 talde gogorrenak, indartsuenak, eta Burdinola. Burdinola lortu dau aukera jolasteko, antolatzailea dalako. Gutxi gora bera hor pizkatatu gehiago dauz. Jokalari kopurua izangoa ni ustot 115 jokalari, neskamutilak. Eta gero, izango diez danera 18 partidu, 300 banatuta. Eta, azkenian tokia da labe garaietan, eta horre pintzen duen bezala, posible da hori, zergaitik joan zan urtean erosi ginen lurzorua, eta derrigorrezkoa da. Ez bada lurzorua sintetikoa plastikoan, zileke Espainiako kategoria guztietan ja exigentzia hori da. Hemen ja etxo. Txapelketaren helburuak. Lehenengo gauzia da, jokeia ezagutzera ematea, debagoian herritarre artean. Gero beste helburua, eta ja hori da mistua zelandan, berdintasuna kirolean egotea. Neskak eta mutilak berdin jolastea. Eta gero azkena emakumearen papera kirolean nabarmentzea. Horre diez helburu nagusiak. Horrek usten duzu, portero bat, ziro babestuta. Hemen dago argazki bat, taldiana, ez daude danak, baina, eta batzuk hortik ez dabe jolastuko, baina beste batzuk bai. Eta deialdian dago sartuta, 8 neska eta 8 mutil. Guk alinea bilekiu 16 jokalari, eta aukera emango du gutxienez bankilloan egotea. Gero, zelan doian partiduan eta hemen daoz taldiak.
Bueno, bananduta bi taldetan, taldea, bati han, eta hor dauz lehenengo talde bakoitza eren artean jolastuko dabe, hortik urtengo daue klasifikazio bat, klasifikazio horretatik lehenengo bizak osinua dake bigarren azkenengo bizak dake aukera, bueno, aukera. Bigarren 8. postua, bigarrena 5., 6., gero 3., 4. eta azkenean finala. Bueno, hemen esan lekigu talde honetatik. Guk jolastu du Espainia mailan eta jolastu dugu Villarrealen du Castellbisbal kontra eta Los Trebos Lucus. Hortaz, emaitzak izan diez, Villarrealen kontra galdu eginun, baina gutxi haitxek. Castellbisbal kontra, egun horretan esan gure euna, eta kriston zaparrari hartu ginen. Eta Los Trebos Lucus irabazi ginen lana ondo inda eta ondo. Hortaz, bueno, ni ustot, azkenak ez dut uste gehatuko. Lehenengo bi puestotan. Zaila izango da, baina, bueno, hori da. Ez dakite galderan bat, hemen taldiak, gero hemen beste kaldian dago CPLV Valladolid, hori beti talde indartsua izaten da. Treskanto, jolastu ginen treskantos bebai kontra, eta hori galdu ginen, azizke, bueno, baina hori, eta hori, sagunto, ez dakiu zelan jolasten da ez, zaitxik Liga Nazionalan ez da aritu. Beste danak Liga Nazionalian da bizte. Eta bueno, eta sin más, pasoko da aurrekontua, aurten sartu du joan zan urtean erosi ginen lurzorua, presupuesto bezala, a ber, lortzen duen hori pizkate ordaintzea. Eta, bueno, gero dago lehen zorozpena bebai, eukinbiu, derrigorrez, gero zuzeneko irudiapa komediese egitea, hori be derrigortuta gaude, kirol materiala be sartu du, eta, bueno, partida. Eta, bueno, hause da apurtxo bat. Zu Julen, zelan txapelketa? Txapelketia pixka ikusten dut, baina... Agustinek esan daben bezala, podioan edo 4. postuan gelditzu geinkela klasifikatzeko eta pixka zaiak egongo dira, baina esfortzukin irabaziko.
Bueno, oin gorkak itxing egingo da, porze bat. Nik oso labur, batik eskerrak emon, ez da nahikoa itortzen, eta zoe marko itxuzu helburuak ez, eta kiroletako helburua marko itxuzu, eta nik uste sekulako lan eitzen duzuela batetik jokeixa kasu hontan zabaltzen eta ezagutarazten, eta bada askotan ez, kirola auke. Arteko ezagutan eta baitxa herrixen Bale, orain galderan bat. Bueno, hori pasatzen dana da bai, bergaran dagoen bada, kiroldegi bat bakarrik eta entrenamendu ordu gutxi. Hortaz, hemen jolastu bia daben jokalariak, entrenatzen dabe astelenetan eta ostegunetan, 10:00-tik 11:00. Hamalau, hamabost, eta bukatzen dabe entrenamentua gabeko 11:00-etan, zeraitzik ez dago beste hor. Nire ustez da, jokeia gogorra da eta gogortasun gehiago. Hortaz, da bukatu. Beste batzuk aramaizokuak. Hortaz, jokalari batzuk 12:00 iristen diez, itxera. Zerbait jan, bestia, eta batzuk 12:00 obera. Asuntua da, entrenamendu pare bia damen ze pasatzen da. Zelan jolasten duen Espainia mailan eta aurten joan gaze txikinekin be Madrilgo ligara, bazken maila hartzen joaten az. Baina hori bai. Ni uste dut hemen oingo igandean dago selekzioak eta batzuk ja pini dabe horako ze horbait intzeko. Bentsat, guk biuna da ez kriston infrastrukturia, leku egoki bat kirola intzeko. Baina, eta hori da. Kaldera bat? Zetik, Arrasaten, Maison, Antzuolan eta Bergaran. Eta prinsipioz zergaitik hemen Bergaran ez dago orduik.
hori da. Arrasaten, han be ez da leku egokirik, zaitxik bai, baina Arrasaten, begira, intzen du frontoi baten, Iturripoeko frontoian. Oso biziblia da, ez da leku ona, oso biziblia da. Eta hori zer ekartzen dau? Ba, jente asko ikusten da bela, eta, bueno, Arrasatetik jokalari asko daude. Zetik, hemen bergaran gabize sustatzen, baina, bueno, azkenian espada ikusten, etan oso biziblia da. Da kanpuan, eta han bez zerbait dago asmua intzeko kirolbegi berri bat edo ez da, hor bez sartu inbiaku besto. Zerbait ingu. O beste klub bat han sortu, pizkate pistata intzeko, eta gero olako zerbait inbiaku. Geldik ez gazan. Aitzatzen osunakin eta igual lotura inaz, egisa da, segurazko gaur egun labegaraetako eremuak ez da bela moten eta hori aitortua izan da eta udalian nola ez detektauta dagoen kontua da. Bai legaldi honen hasieran uste dut eta elkarlan politxian gutxenez lortu zuen ekipatzia ingozan kantxa hori modu txukunian eta gainera eta hori azpimarratu nahi neban aitzatu dozuen moduan zeuek talde moduan indako esfortzu ekonomikoak kasu hortan sintetikoa dan lurro hori bertarako adaptauta egokitzeko eta nolabait beste aukera batzuk zabaltzeko. Eta hori uste dut bala lehen aitzatzen eban moduan itxen duzuen esfortzuaren adesgarri. Elkarlanean kasu honetan eta ekipamentuaren parte bat udalak bideratuta egin zen obra hortan, baina nolabait taldiak berak esfortzu handi bat inda momentu honetan. Eta ustez, gero, halako ekimenekin, nolabait, bai kirol ikuspegi txik eta baitxa ekonomikotik ben momentuaren amortizatzeko esperantzarekin. Baina indako apostu hori uste dut eskertzeko ala, bai. Bai, jazta, bukatu da, bale.